azaltzen guztionetan, dudaiko baldin bakizua, zaiken diu eta zai esplikau. Hortako hau, zaiteko, azaltzeko eta nartin zoze lantzeko. Piskaziko gara, zer da Urolab. Urolab duela 6 hilabete izan ganien, eta atzenako gara ekintzaile talde bat, sortu dula elkarte bat, non gure eskualden ere ekintzaile subkultura sustatu. Atzenako, horako ekimenak ditugu eta beste hainbatin ditugu uste honetan ziren. Adibidez, hemen dako argazki bat izan genula, horretan ditzo, topaketatik denun gaztetxien, eta bertan, mai inguru zabal bat etu denun, eta gai inguru horien arrein, ezaira ekin egitun, eta ideaten egitun, zozerantzeko edo proiektu bat atatzeko. Azokaletik uste gehien guber, gutxo gara jakin zer dan ez, atzenako guztien, nenko gehienak baktatzen duten, era aktiboakien. Albentar, bertako den asko zorrentak handitzie eta atzenako horreko ekonomie horretzi izan helburuen. Baina, helburu hori lortzeko, aurten beste eraminta batzuk nahiko ezartu, eta hortako guen gaude ez, horria izan azaltzeko. Eta ekonomizazioa zer da, olatuko den azalpen bat edo aurkezio bat ondoa zehar. Hondik erakioa edo, baina ideak konsortzi horien doa. Ideako gehien, larun bada izan doa unik potentenetako bat, eta atzaldien ikusten ezela egin izangoa. Egin gona, sindikatu hori nabero zanen ziren. Esan duen ezela, azteko erretuken da, bertako ekonomia sustatuko mugimendu bat ez. Baina, mugimendu hori sustatzeko eta emaitzak lortzeko, zaberdot, gune bat. Batzenako faktoria hori da. Faktoria da, guretzako erakuzio bat, non eskoleko eta azpetik bertako bai ekintzaileek edo bai eragile burela, elkarte guztiek, edukuela aukera bat, gehien proiektuek, gehien elkarte elkezeko. Behaiek, berderen, laguntza behar gabe, laguntza esatzeko lehi bat izango da. Atzenako, egile bertuna bertan azaltzeake, horriek datena bertan azaltzeake. Bai etortzeko eta bai emateko gunean izango da. Gero, proiektu horiek japen hautzuta, ingo duten finantzazio munduko bat, zertako. Talde guztiek eta elkarte guztiek elkarlanen ibiltzeko eta ezagutzeko. Egintzako helburu ez zen da. Herriko eragile guztiak elkar ezagutzea eta elkarlanerako bide berri batzuk sortzeko. Hemen dako azalduta pixka azte izango zen, nolako izango zen metodologia, izango zen da. Ortodoxi batien azaldu zen gehan, talde dagoetan esplikago zer behar dituen da zer egiten. Gero, danan aktin nahaztu eta talde disiplinak oso pintu osau, eta bertan da nahi. Eta bukaeran, beste ortodoxi batien, gure ondorioak adekartu ditu. Eta bukatzeko, horreik baldin makizue, ondan momentu eta honak fin hau batziak gura. Azkenik zuen. Azkenik, ekitaldi hori topatzen duna zen, erretien dazken erakunde ezberdinak, eragile ezberdinak eta askotan ez ezagunekinak beharken zehatik ez da mai baten ingurun bildu, tematika baten ingurun, kasu honetan da azoka errendien filosofi hori ez, mundik herri hau hobetu dezakegu bai sozialki, bai ekonomikoki, eta zehatik ez aztertu eragile horiek elkarrekin lan egiteko landituek badauden. Elkarte bakoitzak ez iziekin zehaz mauten ondoren milioetako, ondoren milioetako, oso interesante izan zen, han jende oso desberdinak nahaztu ginen, mai bakoitzek bere proiektui ideak aportatzen zuen. Gure kasuen oso idea publikiak bentzaren, gukar gunik, gure proiektuan sartuko. Zut estrategitatea beste ere batea ematea, egiten ditugun sinergiak aproizatzen dituzet oso estrategik interesarrik eta herri guztietako interesarrik eta birrien gainean oso berreskuetarrak irazten dugu. Eta gainera, impreskuen oso xetasun askokin handezu eta nintan eginera izgaldiu, baina galdiu zatan impresiu da oso eraginkorra izateko moduko ekintza bat da. Gaur etorri nahiz piztutik, piztu energi bukatan talde bat da sortu berriana, eta ikuste duten herrigintzan horren adibidez da, eta testu idatzien uztarrean, idatzien adibidez,
oso positibo izan zala, energi jardunaldi antolau genitula eta ez genitula antolau ezpiztuti bakarrik, ez da elkarrekin bakarrik, baizik izan zala lau eragile desberdinen arteko zerbait, da oso guztu atea ginen, hori nahi du ja estrapolo maksimoa. Nortan ikusko dut mereziatu elkartean elkarte ostu merezi. Unatzunako hori da, abiapuntua eta hortik erako egin bat zerezik. Alde txikilo gurekinak, edo beste emuatutan dutzenak, edo jende hori baitaren gobidapena egitea, historio honetan parte hartzeko, eta bere uste saiarak genukela, egito talde posibil eta iriste, eta ergen interesat zaiturako guri danok egotik, eta bezaldetik talde bat ez dainen zentiu pixka, da historio honetan kanpo guztia da. Ezen iluminetu, eta egitazioa ez da esplikazio bat, eta Nintzaila lortza alin badeko, hirurogei talde juntie, lortze bere aurkezpena egitara, nintzaila hori lorpen bat izango nintzeke, eta ez nintzeke izan dut kristuen ambiziosu hortiken ondorioa ondile, gero proiektua ondile gateatzik, ez eta gero leheneko kontaktu bat. Hau, zeri begira antolatzea. Eragilik herrien dozien proiektu, o herritik makoako proiektu dozien eragile zen nik uste atzekin, hainbeste alak ez dut elkarti edo dola, elkarlana egoleku ez zorra, ez bakarrik bertala elkar ez dut ikusi elkarlan puntu. Nik uste kaso honetan ez dira zaiek izango. Bat abesti zapatu ikigea da, itzan ditek eta guztatzen. Horriko herriak nola bat duta. Duke handik aurrea, kubilo bezala, izan dira egon bat duta. Horren mandarriak, geurien lokarriak, anaiten dut bezala guztien. Asko zen jende gehiagotea da, eta jende zabarro izatea da, elkarrekin nola horiek zetatekin. Eta zekarritik egin sortu ginen, eta ja aurtengo urtimozatu batean ditu. Zorgotza praktikua da benetan, eta klasitasunik eta emaitzen. Materiala biltzen hasi zen historio batetik, eta ez elkarri sortu ginen, eta nintzen zen. Dut onda lozionatu egin ditu da, eta nintzen oso guztuak gara. Eta egintzako bloki lantzen egian bezala bezala bloki batzuk eusien lantzen egian. Nik beste aukera bat matiko, nik aizeatu nintzen aurreneko aldiz nik behitzat igor bat matetentiko, baina herriko mapa gertiko zeikule, zer daukeu eta zer daun igual giberkaute eta zer faltan perspektiba bat oso urkitzen. Dela jai komentaria da ez, zenek hartu dut parte, hemen gure kanpo nahi genak ero eta zer da? Incluso baita ere, erregin ez daun kalte mota beste agiratu bat esperientzia modu bat, honeak kontatzeko ziren, poski duzen txera. Jende aktiboena kontatzea, ondoa hor, akar, retroalimentazio, nago akarnak minder bat eki, baina igual hemen gaudenak genoren egutzea egiten dira. Eta honek izan behar du, jende pasibo dana gurekin emateko herramienta da. Baina adibidez, hemen bileran bertan eta atera batzen idea batzuk baitzesi gaina katua zera sortziek, tokiko argazkia daukitzen dugu mapa bat esan da bezala bat zein gauden. De hecho, azoka herritikeko bileratan atea da bloke soziala lantzeko bazeatik ez olatuko izeneko kooperatibi honea ekartzie. Talde zerrenda txikun baldin badao, eta ikusi baldin badao, kotiera dago eta ni ez. Hori mila ez dut eta hori ez da nola izan posible, konstantea ematen ziren. Nik gaur ja, azokarretik ja, gaur hasi dula bezala. Askotan, gutxiten nolako detaikik kontrolean da izanak da, bilera etorri genin, hor, eateko tapikatzeko zerbait egitzen uste dana, jendire kontsiderazio bat, ez? Estilo baten adirazle, zorionak bateko moleko iriktu da, gero historizko pozoa, emiz agazen. Horren historizko indarra egiten. Hori herri bat bizik daun, zein ere, zorgamileta.